Gaurko musika zuzenean saio egiteko Donostiako Gladisenea parkera gerturatu gara. Iker Lauroba musikari donostiarrarekin egin dut hitzordua, argitaratu duen disko bilduma ezagutzeko. Azken 4 urteetan 4 disko kaleratu ditu. Urtaro bakoitzeko disko bat. Udaberria, Uda, Negua eta Udazkena. Gaur gurean Iker Lauroba eta bere 4 urtaroak. Baita neun mundu da traumak bertsegitzen gaitugu belaunak urratuta ditugu alakigunez ez agian zure omenez senez. Arratsaldeon Iker, hemen elkartu gara, hitz egiteko argitaratu berri duzun diskoaz, baina batez ere azken 4 urteetan murgildu egon zaren egitasmo batean. 4 urtaroen diskografi bat osatu duzu, 4 urteetan 4 disko kaleratu dituzu, eta horren aitzakipean hemen gaude. Egitasmo honekin hasi nintzenean, ez neukan oso argi noraino iritsiko zen, ez? Nire asmoa hasiera baten izan zen Udazkena kaleratzea eta hor uztea dena, ez? Abesti gehienak sortuak izan ziren 2017ko Udazkenean, orduan. Aitzaki hori bilduta, gainera Jon Garmendia Txuriak letra bat egin zian Le Soleil Xele izeneko letra bat, disko horretarako, poema bat berak eskuziatzia, esatzian egun batean pasiatzen nahi zala, okurritu zitzaiola poema hori, idatzi zuela eta letra moduan bidalizian nire kanta baterako, eta berak sinatzen zuen 2017ko Udazkenean, ez? Eta horrela sortu zen lehenengo disko hori, eta nire asmo hasiera baten hori zen, ez? Baina gero, forman sentitzen naiz eta gogotsu sentitzen naiz, azkenean saiatzeko kontzeptualki urtaro bakoitza sortzen, urtaro oso pertsonalak, azkenean ez dira oso itxiak, oso hertsiak izan, ez, nire urtaroiek. Azkenean hemen urtaroak ere ez dira beste herrialde batzuetan izan ditezken bezain kontzeptualako itxiak, ez, negua oso negua da eta uda oso uda da, ez. Hemen pixkat irekiagoa zen, eta nire asmo hori zen, ez, egitea urtaro batzuk, baina pixkat ere zabalagoak, hau da, bai neguan erosoago sentitu ninteken nik nire konposatzeko moduagatik, baina bai udara bideratzeko ere, saiatu nintzen hor pixkat ere beste buelta bat ematen ere konposatzeko moduari, eta saiatu nintzen pixkat ere, urtaro bakoitzean nire urtaro subjektibo propioa sartzen. Labur bilduz, esan daiteke, Uda, Udazkena, Negua eta Udaberria diskoak kaleratu dituzula azken 4 urteetan. 4 urte, 4 disko, 51 kantu, sorkuntza aldetik ondo zabiltza, ez? Azkenean nolako zerbait izan da, eta disko batek atzetik dakarren guztiarekin, azkenean nik uste konposizioarena igual biderik xamurrena dela. Gero azkenean disko bat kaleratu behar duzu, elkarrizketak daude, bideoklipak daude, kontzertuak daude tarteko, orduan, gero diskoa ez dena, ez, nasket, diskoaren parte dena ere bai, baina ez dela konposizioaren parte, ez. Gero dago grabaketa, nasketa, masterinak, gauza, diseinuak, daude gauza pilo bat ere lotu beharrekoak disko baten atzetik, eta agian hori izan da, igual, pixkat, niretzako zaiena izan dela, zaiena edo behintzat, badazpada aurreratu arazi behar izan didena nire konposizioa. Badazpada disko guztiak banituen bat kaleratzen nuenean, urrengoaren erdia baneukan gutxi grabera konposatu, ez? Pixkat, bide hori aurreratzen joateko. Eta bai, izan da bide bat zaila, ez dut ukatuko, zaila dela azkenean 4 urtetan 4 disko kaleratzea, baina pozik nago erronkarekin. Atzera egingo dugu denboran, ni ezagutu zintudan Utikan taldean, gitarra jotzen, punk rock doinuak ziren, rocka zen nagusi talde horretan, gerora egon zara beste hainbat taldeetan, nagusiki igual jendea Laurobagatik ezagutzen zaitu, eta azken urteetan bakarkako bidean eta musikalki beste koordena batzutan, esan dezakegu rocka izan zara zure musikan abiapuntu, gaur egun folkean eta popean aritzen zara gehien batez. Bai, eta nik uste folkean sentitzen naizela erosoen konposizio aldetik eta gero oholtzetan, nirekin bat gehien egiten duen estiloa dela. Batez ere entzun dudan musikagatik, ez? Denetik entzuten dut eta den musika askotariko musika dut gustoko, ez? Baina bereziki hor sentitzen naiz ni eroso konposizio aldetik, ez? Baina bai, egia dela aldaketa bat egon zela, ez? Piskat, Laurobak ere bazuen rocketik gehiago, baina orain, bai, iguala agian popetik ere diskontan da gertuen dagona, Uda, batez ere baude biru abesti oso
pop kutsukoak, baina orokorrean folkean sentitzen naiz ni Erosan. Beraz, esan daiteke ezinbesteko bidea izan dela onera iristeko, pixka gitarra gogor astitzen hasi, gero jakiteko noiz leundu behar denez. Hori da, ganantzia jaisten joan, pixkanaka. Bai. Eta onartu behar dut ere, distorsioarekin eroso sentitzen naizela gitarra jotzen eta horrela, baina bai, nerekin bat doan estiloa, gaur egun, folka da. Ezakita aurrerantzean zer egingo duan, nundik mugituko naizen ez, baina gustatzen zaitelako denetariko musika egitea ere bai. Baina nire abestiak egiterako orduan hor sentitzen naiz ondo. Etorri nirekin maitea zaitut oso, berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo, bidean biok alai. Auzo honetan paradisua ez dakit mugitzen. Taupadaka metronomoak galeraz galera. Bakarkako bidea abiatu zenuenean, bazegoen diferentzi bat Laurobakin jorratzen zenuten musikaren artean. Aipatu duzu Lauroban pop rock doinua zirela nagusi, distortsoa galtzen da, gitarra akustikoak ateratzen dira. Honeraino iritsi aurretik ere beste bi disko kaleratuak zenituen. Esan daiteke pixka bat ja zure estiloa ja garatzen ari zarela, o badagoela ja Iker Laurobaren estilo bat ja dagoeneko, ez? Naiz eta beti ere oso irikia izan zure musika parametroa, ez? Bai, nik uste azken, nire bakarkako 6 diskoetan badagoela hildo bat beraien artean, ez? Lehenengoa igual izango da desberdinena, lehenengoa baita legia orduan banituela kanta batzuk, pixkat Laurobaren estilotik aldentzen zirenak eta zerbait egin nahi nuen abesti egin, eta garai hortan Fredi Pelaizek asko lagundu zian, disko osoa berak arreglatu zuen, bere produkzioa bere esku berak grabatu zuen, Peñat Barendiaren lagundu zian asko gitarrarekin bai, eta bertan daude musikari askok ere lagundu ziaten bideo hori nolabait egiten, Arkaizkanok ere letrak egin zizkian, letra guztiak disko horretarako. Eta niretzako izugarrizko lehen pausoa izan zen, zeren gehiago kostatzen zait letrak egitea, musika egitea baino. Musika egiten erosoago sentitzen naiz eta azkarrago indezaket zerbait, ez? Letra idazterako orduan nire denbora behar dut, ez? Eta zakat gaitasun askotan idazteko hain epe laburrean hainbeste kanta orduan. Arkaizkanorekin hitz egin nuen eta azkarrak berari ere bai, lehenengo diskorik kaleratu ahal izan nuen, ez? Eta bidean izan dituen lagun guztiak disko hauek kaleratzerako orduan. Azken disko honetan letra guztiak nirea dira, baina aurrekoetan beti izan dut lagunen bat letrak idazten. Musikalki esan daiteke folk eta pop giroetan ibiltzen zarela, folk doinuak dira nagusi, pop melodiak ere badira, baina disko honetan ere, azken disko hauetan ere, bestelako giroak ere topatu daitezke. Bai, guztiz. Azkenean izan dut askatasun oso nahi izan dudan egiteko, ez? Eta gainera gauza asko bai egin dituela banda formatuarekin, baina beste batzuk basaten duzun bezala, zuzenekoan ez dugu soka sekzio batera ematen, ez? Baina bai zein Xabier Zeberiorekin adibidez bera bi diskotan parte hartu du arreglo batzuk idazten. Eta bai egin dudana da azkenean lan egin kanta bakoitza hartu eta kanta bakoitza nora eraman nahi nuen, horren arabera instrumentuak gehitu kanta horri, ez? Azkeneko diskotan esan duzun bezala, egotea tres kubano bat, egotea hainbat instrumentu, mandolinak daude instrumentu asko, normalean igual zuzenean eramaten ez ditugunak, baina bai apaintzen dituztela kanta horiek. Esan bezala 4 disko dira, 4 urteetan eta sorkuntza zure etxean burutu duzu, eta grabaketa ere, hein handi batean, zure etxean bertan duzun estudio txikian, ez? Bai, gehiena nire etxean grabatuta dago, ia da ere gaur egun teknologiak asko ahalbidetzen du, adibidez Josu Erbitik grabatu ditu 3 diskoetan bateriak, eta berak online grabaketak egiten ditu. Nik bilatzen nizkion maketak, nondik bideratu nahi nuen kanta, eta berak online bidez, eta momentuan prestatzen dudana, eta azkenean da modu bat pentsatzina izango zela, duela 15 urte, baina gaur egun asko erabiltzen dela, Xabier Zeberiok ere bere etxean grabatzen ditu, Nere Alberdik egin ditu azkeneko diskonen haizezko konponketak eta bere estudioan grabatu dira ere bai, eta berak pistak bidali dizkit, orduan. Parte gehiena, esan ezagun,
gunea izan dela nire etxeko estudioa, baina gero egon dira tarteko leku asko ez, ibili direla niretzako lan egiten disko honetan parte hartu ahal izateko. Agertoki gainean gitarra eskuan ikusten zaitugu, gitarra eta ahotsez nagusiki, baina disko honetako instrumentu asko zuk zeuk grabatu dituzu, zure etxean esan bezala gitarra, pianoa, basuak, perkusioak eta hainbat musika tresna txiki, zuk ere sortu dituzu. Multi-instrumentista zarela esan daiteke, baina horrek zeon eta zer txar ekarri dio kantuari. Horrek uzten dizu ere bai probatzen, hau da, niri enaiz virtuoso sentitzen inungo instrumentorekin. Instrumentu asko txapurreatzen ditut, baina azkenean ez da instrumentu bat bereziki naizela ona, o naizela virtuosoa hortan, ez? Igual gitarra urte gehien daramatzatelako berarekin. Musika ez da, virtuosismo lehiaketa bat. Abesti bat egiteko, askotan beti daukagu kontzeptu bat, ez? Gitarrista bat gerozta azkarrago izan, orduan eta hobea izango dela, ez? Eta askotan zailago da topatzea gitarrista hon bat akorde bat bereziki ondo sonarrazen duena, eta ez hainbeste gauza azkarra egiten dituena berdina gertatzen da bateriarekin, ez? Bateria bat egin ditzake 1000 redoble azkar, baina gero entzuten duzu erritmo simple bat egiten eta hor benetan ikusten da nor dan ona, ez? Nik uste saiatu naizela ere, hori, etxean grabatzeko aukera izan dudanez, etxean proba asko egiten. Duzu poloetan, glaziarretan, epelta eroso ginenean, eten dira komunikabideak, gure artean, beringiako zubirik ez dago, galdu naiz, aurkituko nauzulako, aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan. Diskoak zure izenpean kaleratzen dituzu, Iker Laurobaren izenean, baina zure ondoan zuzenekoetan baduzu banda bat, beste urtaroak, oso importantea, kantu horiek pixka jantzi eta beste kolore bat emateko, ez? Eta holakotan norbaitek eman behar dio izena guztiari, eta azkenan kantak ni sortu dituanez, eta nik grabatzen dituanez nik ematen diot, baina nik garrantzia handia ematen diot holtza gainean lagundu dan talde horri, ez? Diskotan lagundu dian talde horri, eta baita holtza gainean dauzkadan lagun eta talde horri. Azkenean, eramaten dugun formata bai dela folkiagoa, zeren 6 pertsona gara holtza gainean, hor daude Andoni Etxebeste bateriarekin, Maria Soriazu bajoarekin, Olai Entziarte gitarra, piano eta hotxean, Leire Letu hotxean, eta Urbil Artola hainbat instrumentu, lap, stil, dobro eta lako instrumentekin, ez? Ahotsei garrantzia handia ematen diegu, bai Olai eta Leirerekin askotan estribilloak eta 3 ahotsetara egiten ditugu, Urbilek abesten dure bai, Mariak abesten dure bai, momentu batzuetan 5 pertsona gaude batera abesten eszenatoki gainean, eta horrek bai duela igualez, folketik gehiago, eta benetan konponketa horiek egiten eta banda hori dut, eta berai esker lortzen dugu azkenean, holtzan konexio moduko. Gainera, esan daiteke ere, ahotsetan ere, langintza ederra egin dizula, zure ahotsa hor dago, frentean, baina ahots asko entzun daitezke diskoan, eta horietako asko emakumeen ahotsak dira. Esan daiteke emakumeen ahotsen presentzia diskoan nabarmena dela. Hori, folkian ematen den zerbait ere bai, ez? Registro aldetik aukera asko ematen dizkizulako, ez? Nire ahotsak mugak ditu, muga handiak ditu, ni naiz abeslari sentitzen, abestea gustatzen zait, baina naiz abeslari bat sentitzen. Orduan, nire ahotsak badakit zeuen norarteko mugak izango dituen, norarteko tesitura daukaten abesteko, eta tesiturari komplementatzeko normalean hortik gora emakumeen ahotsak egoten dira, eta oso ondo doaz, batez ere nire gustatzen zaiden estilo horretarako, ez? Mark Knopfler dute referente moduko bat ere bai, eta Mark Knopflerrek askotan abestu zan du Emilu Harris o hainbat abeslarirekin ere bai. Bide hortan, egon zen jende desberdin asko laguntzen, ez? Gaur egun Leire eta Olai dauden bezala, baina Fari Baseijanek abestu izan du nerekin hasieran abestu izan zuen, eta disko honetan ere parte hartzea nahi duen azkeneko diskoa zelako ere bai. Sara Zurzak ere bai, nire hasieratan nerekin askotan lagundu zidan Euskal Herriko taberna pila batean abesten, bioputen ginen abestera, eta beraren nahi nuen egotea disko honetan, eta
Eta bai, garrantzia handia ematen dioz, azkenean hori, da beste komplemento bat, beste instrumento bat gehitzea abesti horri, ez? Eta noski beti edertzen dute. Hor nago Esti Marquez bere diskoan laguntzen ari natzaiola estudioan hainbat produkzioan eta lako gauzetan. Izaro, hori, ezagutunetik bere bandan nago ere bai, eta niretzako arre bat bezalakoa delako, ere bai, nahi nun egotea disko horretan, eta berak egin zuen udazken abestiaren letra, eta bera agertzen da besten. Eta Ainhoaren taldean ere bai, Ainhoa Larrañagaren taldean, egon izan naiz jotzen berarekin, eta importante iruditzen zitzaidan bestiren baten ere kolaboratzea, ez? Hainbat izen aipatu dituzu orain, eta zure bakarkako bideaz gain beste egitasmo batzutan ere bazabiltza musika egiten, Izaroren ondoan segurazki da jendeak gehien ezagutzen duena, Ainhoa Larrañagarekin, Sonakairekin ere ikusi izan ditugu, eta beste hainbat saltsetan ere ibili zara, ez? Bai, azkenean zure presentzia eskatzen dutenean, nire gustatzen zait, afinidadea dakazun jendearekin lan egitea, ez? Sonakairena izan zen, kasualidadez kanta bat egin nien, Izarrak izenekoa, eta horrelako roiona sortu zen gure artean, eskatu ziaten kanta horretan parte hartzeko abesten, eta horren arira, hainbat kontzertutan gonbidatu ninduten beraiekin abestera. Eta Sara Zurtzarekin, berak asko lagundu zian erasieratan ere bai abesten, bai diskotan, bai zuzenekoetan, lehen esan dudan bezala, orduan, berak bazituen abesti batzuk, eta seginen abesti pizkat forma ematen, talde bat osatu dugu, eta gaur egun zuzenekoak eskaintzen gabiltza ere bai. Hor naukazu, gaurkoan egira zukazu, erantzun gabe, bi aste dara matzazu, nire jokonda, pare-parean egonda, jarraitzen nauzu begiradaz, irribarren maltzur bat emonda, gardena duzu azala, plastikozkoa bezala, ilunpetan egonda ere, luzea da zure itzala, bengala piztu duzu gauean, bide argiztatzeko, Zu gaitezen zure egitasmora, aipatuko dugu zuzenekoak, imaginatzen dut, edozein toki izan daitekeela ona zuen kantak entzuteko, baina egongo dira leku hobeak, ez? Ze leku dire egokiak gaur egun Iker Laurora izenean taula hartzen ari zaren kontzertu ziklo hauetarako? Kontutan izan da 6 pertsona garela, estenatoki pixkat zabala dutenak. Leku idealena izango zen antzoki txikiak eta Euskal Herriko herri askotan dauden antzoki olako kafe antzoki moduko leku txikietan, ez? Nik uste oso egokia direla, baina baldin bada leku bat ere mimoz eta tentuz prestatutakoa, adibidez baduela gutxi Itziarren egon ginen, Burugorri aretoan eta bertan elkarte bat daukate eta goian prestatu zuten dana kontzertu bat egiteko, leku txiki bat zen, baina oso atsegina jotzeko, eta oso atsegina beraien tratu aldetik, eta ni behintzat olako lekuetan ere eroso sentitzen naiz, ez? Azkenean dana sentitzen baduzu jendeak nahi duela zu bertan egotea, eta gero joaten zara, eta herriko jende asko joaten badat zure kontzertu horretara, ni horrekin oso asetuta sentitzen ez. Hitz egin dezagun diskoen diseinu lanaz. Markel Idigorazek sortu ditu diseinuak, 4 diskoetako diseinuak, lotura bat badute beraien artean, baina kolore ezberdinekin jokatzen du, disko bakoitzari kolore bat emanez eta pixkat irudikatuz garaian garaikoa, ez? Diseinu ederrak. Bai, eta berarekin kontaktuan jarri nintzenean lehenengo udazken egiteko, nik ez nekien ere beste 3 etorriko ziren atzetik, ez? Eta gero bai saiatu garela, bera saiatu dela pixkat kontzeptu oso bat sortzen, ez? Beraien artean zentzu izatea, zuk 4 urtaroak ikustea, eta ikustea zerrik badagola beraien artean, ez? Batez ere, kolore aldetik ere desberdintasun hori egotea urtaroen artean, eta zuk identifikatu izatea ikusita urtaro bakoitza zein den koloreekin, ez? Pixkat, kontzeptu oso bat bezala. 4 disko dira, baina azkenean 4 urtaroen bilduma bat izango baliz bezala sortzea, ez? Eta Markelekin egasan oso ondo ulertu gara, zeren hasieratik bidaliz dizkian proposamenak beti izan diot baiezkoa, zeren lehenengo proposamen hori oso ederra izan, esaten zian askotan. Ez nahi beste bat egitea bazpa, ez? Asko gustatzen zait, niregatik horrela utzio, beti gauza txikitxoren bat beste aldatu, baina bai, orokorrean oso erresa da, Markel eta oso nadala nahi.
Iker, plazar bat izan da, 4 disko hauek entzutea, zurekin hemen egotea, parke eder honetan, eta imaginatzen du, zuzeneko emanaldietan ikusiko garela, eta hor izango dela gure hurrengo hitzordua, ez? Eskerrik asko, nire oso gustora egonez. Eskerrik asko zuri.